Sarean foroa da bai Euskarari elkarteak antolatutako ekimen bat. Azkenean bilatzen duguna gure proiektu guztiekin da enpresa munduan, alor sozioekonomikoan oro har Euskararen presentzia areagotzea. Eta enpresarian proiektuaren bitartez bilatzen dugun azkenengo helburua da Euskaraz lan egiten duten profesionalen eta enpresen sare bat osatzea. Nik uste dut bat horrela olatu bat, hasi garela azken urteotan eraldaketa sozialari buruz hitz egiten, batez ere kooperatibetan, bai? Eta, bueno, nahi izan duguna da aprobetxatzea fundazio bat daukagula, hemen Ulmataldien. Hori, behikulo bezala edo, bai? Erabiltzeko hortik gure jarduera zentzu hortan edo arlo hortan hortik lantzeko, bai? Nik uste dut, musika hori ja ezagun nahi sekula, ez? Eraldaketa sozialari buruz berbaiten danien, ez da lehenengo aldizia bezala, hau zer da, esan nahi dan horrekin, ez oin ja, badakigu hor dauela, olatu bat datorrela, interesa sortzen ari dela, arlo ezberdinetatik eta kooperatiba ezberdinetatik eta eragile sozialetatik hasi gara, ez? Danok esaten, hau garrantzitsua da. Ez dugu igual, hainbeste landu azkeneko urteetan da, ahaztuta dugu oso zentratuta egon gara arlo enpresarialian eta hor, nik izango duke orokorrean oso ona izan garela. Baina, zelabait alde tekniko hori osatzeko beste alde sozial hau osatzeko beharra daukagula. Horretako nik uste dut, ondo dago, halako representazioan hitza edukitzea hemen.